Ikusten dugu denbora banku bat sortu nahi duzu dela hemen anoetan, zer dela eta ideia? Bueno, ideia gehien bat da filosofia hori sustatu nahi degulako. Uste dugu herritarren arteko sareak sortzea hori gauza ona dela herriarentzat eta herritarrentzat ere bai, ez? Azken finean gure kulturan dena da diruaren bidez eta gauza asko egin daitezkela diruri gabe eta pertsonak denak daukagula zer eman, zer jaso eta gauza asko egin ditzakegula dirua tarteko egon barik, ez? Gustatu da ideia, jende asko animatu da hemen bere postutxoa montatzen? Bueno, lehenengo aldia izateko, ze esango izut, pozik gaude. Nik uste 20 herritar gabiltza hemen, eta etorri da jendea ikusmiran, behar bat hemendik ordu bete azalduko dela esan du, eta lehenengo izateko ez dago gaizki. Gonbidatuak izan geha truke banku honetan edo parte hartzea. Lehengo asteasun izan zen, eta nire parte hartu genuen, eta pixka bat gure proiektuaren zabalkuntza egiteko asmotan, eta herritarrek jakin dezaten zertaz dan, zer dan fiare, eta aldala bazkidetzak lortzea da gure asmo. Eta lortzen alduzu bazkide horiek biltzea? Bida, hau pixkanak egiten den zerbaiten da, hortarako gure egin beharra izaten da, fiaren proiektua beha azaltzea eta jendeai agertzea zertan datzan, ezberdintasuna daukan beste bankuekin konparatuz. Zuekin kontaktuan jarri nahi duenak, badu mediorik, telefonorik, e-mailik? Bida, gu egoten astelenero Tolosako Abastos eraikuntzan, plaza berrian, 6-etatik 8 nahi duen guztiai atenditzeko eta informazioa zabaltzeko.